Gasteizko udalak trafikoa lasaitzeko neurriak hartu ditu hiriguneko 57 kaletan. Leku horiek elkar bizitzarako berreskuratzeko asmo, eta oinezko zein txirrindularientzat atseginagoak izan daitezen. Horrelako kaleak oso ohikoak dira Europan. Bizikletak galtzadatik ziur joan ahal izatea da helburua, automobilekin lekua partekatuz. Azken batean, ibilgailuak baitira. Beraz, eremu horietan autoen abiadura bizikletenari egokitu beharko zaie. Udalak bizikleta hirian mugitzeko benetako alternatiba gisa sustatu nahi du, eta garraiobide ezberdinen arteko bizikidetza lortu. Baina nola zirkulatu behar duzu trafiko lasaiko 57 kale horietan? Trafiko lasaiko kaleetatik bizikletaz joan ezkero, galtzadatik zirkulatu behar duzu. Erreiaren erdialdetik, zure atzetik automobil bat badator, ez zaitez baztertu. Hark egokitu garbaitu, abiadura zurera. Bizikletaz bazoaz, automobileen kontrako norantzkoan kontu egin bide gurutzei eta errespetatu bidea emateko seinalea. Oinezkoen zebra bideetan gogoan izan oinezkoek dutela lehentasuna. Espaloitik ibili nahi baduzu, bizikletatik jaitsi edo eskutik helduta eraman beharko duzu. 14 urtetik berako ume batekin joan ezkero ordea, baduzu espaloitik bizikleta gainean ibiltzea. Baldin eta oinezkoen lehentasuna errespetatzen baduzu eta aurreratzen dituzun personengandik gutxienez metro batera igarotzen bazara, eta berdin etxeetako atarietatik. Bizikleta zoazenean besteek zu ikusteko eta aurre ikusteko moduan jokatu behar duzu. Gauez, atzeko eta aurreko argiak piztuta eraman behar dituzu, eta edozein maniobra egin aurretik, biratu edo gelditzeko adibidez, seinaleztatu egin behar duzu. Trafiko lasaiko kaleetatik automobilez joan ezkero, abiadura muga errespetatu behar duzu. Orduko 30 kilometroko abiadura gainditu gabe. Bizikleta baten atzetik bazoaz, abiadura egokitu eta segurtasun tartea zaindu beharko duzu. Automobilez zirkulatzen baduzu, ezin duzu bizikleta bidearen gainean aparkatu. Aldi batez gelditzeko premia baduzu, bidaiariren batek jaitsi behar duelako, zirkulazio erreian bertan gelditu behar duzu. Zoazen norantzkoan eta gero gidatzen jarraitu. Kontrako norantzkoko bizikleta bidean sartu ahalko zara bakarrik, baldin eta geldi dagoen automobil bat aurreratu behar baduzu. Zure bidean oztoporik bada edo bizikleta bidearen ondoko aldean aparkatu nahi baduzu. Trafiko lasaiko eremuetatik oinez bazoaz, oinezkoen igaro bideetatik gurutzatu behar duzu galea. Gurutzatu aurretik, begira ezazu bi aldeetara. Orain bizikletentzako norantzko bikoitza baitago kale batzuetan.